Arratsaldeon eta ongi etorri. Egoera berria dela eta mesedez errespetatu arauak. Ante la nueva situación, por favor, respeten las normas. Ya empezamos. Bat, erabilizazu musukoa ezin baduzu segurtasuneko distantzia mantendu. Si no es posible respetar la distancia de seguridad, es obligatorio el uso de mascarilla. Pues como en el autobús. Bi, las siguientes consumiciones se solicitarán desde el asiento vía WhatsApp al teléfono 615-35-7715, indicando su número de asiento. Tenga preparada la tarjeta para cuando la misma le sea servida. Se me la he dejado en casa. Hiru, ez mugitu eserlekua eta alden neurrian zure lekuan gera zaitez. Por favor, no mover ni abandonar el asiento salvo causa Que me justificada. estoy poniendo malo, me pongo malo. Lau, haga caso siempre a las indicaciones de la organización y de la señalética. Anda la Navarra. De la señalética. Eso. Bost, irtera atzetik aurrera egingo dugu antolatzaileek esandakoa jarraituz. Una vez finalizado el espectáculo, sigan las indicaciones de la organización a la hora de desalojar el espacio, desescaladamente y empezando de atrás hacia adelante. Pero que no hay quien lo entienda. Esandako guztia beteta ere, ondo pasatzea posible da, gozatu. Aun respetando todo lo anterior, es posible disfrutar. Ondo pasa eta mila esker. Venga, que empiece ya. Ni pasa. Bueno, ez polita, sarrera hau. Eskerrik asko. Uste maizkigu zue 2 segundu, afinatuko ditugu instrumentuak. Bueno, itzin zakezu bitartean, ez dago. Bueno, gugea, Unai, Eneko, Xalba, ezagutzen gaituzu denak, behinat. Eta, bueno, jokizuegu kontzertu arraro honetan. Bueno, bazuek ere. Eskerrik asko. Bai duz altagozak ere hemen entzuteko. Jarretu ustela eta... Bueno, gure azkeneko diskago kantak eta baina arte jo ditugun kanta guztien bertsioak edo. Eta, bueno, ea zer dutzen zaizuen, bale? Lasai bizi, ez dago ezer gehiago zer zarazu. Ez zara arrisku pentsatzen dituzunak, nork aukeratzen dizkizu logika du. Dependentzia hautatu. Izarki bat badugu barnean arba soak, ahoko hitzetan kandela itzaliak, ez dira gortzen urtetan, eta sua
galtzen da mendetan. Enau txitakoa sinetxi indar txua indartzen segiz. Enau txitakoa sinetxi indar txua indartzen segiz. Txua indartzen segiz, enau txitakoa sinetxi indar. Lasai bizi, ez dago ezer gehiago, zer zarazu, ez zara arrisku, pentsatzen dituzunak, nork aukeratzen dizkizu, logika du. Dependentzia hautatu, dependentzia hautatu, dependentzia hautatu, dependentzia hautatu. Gutxi gora bera, hasi gea. La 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 kartzeletik uretara sartu zara, amorruaren gandik aldendu nahiean. Ostikada batez erdibitu duzu izatea, baina ezin. Gehiago barneratzen bai duzu, arnastea. Argea den akabosean, dira
sabelean isiltasuna oiukari zain adi ezak dantzakea hemen nagoen artean larararararara dizdirazu ilunpean esker. Bueno, oso arraroa da kontzertua, baina izateko mil esker, ez zuen atentzioagatik eta espero dut ondo gotea, gustora eta bueno, nire gati bintza kanta favoritoa joko egunen. Ke putada, ezin ez dut hitz egin gaur, Nordanak isik. Zein ari da astintzen zure ikara sena bihurtuz zure gida bakarra musika hau aire koloretsua da sentituz hemen izan dugunaren aztarna bigarren zati bat egitean
berezi algara. Logika du denetik arat. Zein ari da astintzen zure ikara. Oso polita bakoitzari begitara begiratzea eta ikustea pertsona bakoitza independenteekin eta ez dakit gustatzen zait. Konexioa egitea jendeekin. Bueno, hitz egin zakezu, osea, zaudete oso separatutak, ulertzen dut lagun artean ez dakit baina. Lekuak tokatu zaizkizue edo aukeratu dituzue, Osea, nahita jarri zehar en plan... Ez que gaina zaude katxa horretik ematen du apuntatzen nahi zehala, en plan... Ondo ahi da, gaizki ahi da... Vale. Ez baina, bai da, keixa bat orokorrean musikari batez ere bakarren artean, jendea goten dela publikoan hitz egiten debrozten bat bestearekin, baina kasu honetan ezin duzu hitz egin bat bestearekin. Orduan, atentzio guztia guri zentratu dago eta gehiagizkoa da nik uste. Nunca más podrás quejarte. Ez. Bueno, orain gure azkeneko diskoari izen ematen dion kantua joko dugu, Arraro, eta zer iruditzen zaizuen. Zenbat utxunek badute osotasunik ez eginda balda ondoratzerik entzun isilik kantari dabilkilkerrako xo euria mintzear ezin sentitu naizena.
senti dezaket naizena. Orain bajua. Hartuta emanaren arteko distantzia infinitua baino zabalagoa bilakatzen denian. Inork inoiz imaginatu ezin duenaren atarian sugeak iribilkadut bizkar ezurrean da. Ordura arte zaizkite etortzen amodiozkoak itxuraz errezagoa bada gida sortzea da. Hartuta emanaren
arteko distantzia infinitua baino zabalagoa bilakatzen denia. Sugeak iribilkatu, bizkar ezurrean da. Sugeak iribilkatu, bizkar ezurrean da. Sugeak iribilkatu, bizkar ezurrean da. Bueno, orain, abestirik martxosonetariko bat. Peru. Ekarriko ez du. Bai, lehenik eta behin, benetan eskerrik asko jendeari, egoteagatik hola 20 minutu ordu erdi, ja beste gutxi geratzen dira, hitz egiteko bat bestearekin. Eskerrik asko, benetan, ez da inori leporatzegatik hitz egitea lagunekin, baina, plazerra holako atentzioa eukitzea, da igual da, maksimoa, bizitza guztian eukitena jendearekiko maksimoa, baina zuzador pixkat galduta baina, ez baina, eta, esaten nuen lehen, jendeari begirada botatzea begietara, eta, kaixo esti? Horregatik, premenan. Begitara begira. Oain abesti martxoso bat. Nahi bat zu altxa zuen aulkiaren parean, altxatu zaitezkeo. Gero ja beste gauza da, muitza. Ezin da, bale, ezin da. Eneko Sierra saxofoian. Unai baxuan eta Xalba baterian. Etorkizunerako mezuak musika zotu iesi. Hipokondria eta natofobia biekin bizitzen ikasi. Jaiotzea aukeratuko bakenu zenbat egongo ginake bizirik. Partekatzen dugun mundu honetan elkar lagun duhala konpeti. Borobilean gaude jarrita karratuaren mugak galduz, maiz erresonarazi denitza elkarrez izan edo galdu. Ergela bai da elkar jotzea, janaria ahotik kentzea, zintzoak garela pentsatzean, laguntza berdugunean. Lo egitea uzten ez digu, bizitzeko eskema honen, lagunen artean borrokatuz, poltsikoak bete paperez, gizarteak artea jada aztu du, dogma lagun bi
gaituzte, gauzak modu batera izan badira, ez dugu zertan horrela segitzen. Gorrotatzen ditut erregeak, argia mota guztiei agur, bizitzera etorri bagera, jaiotzetik izan ostatu, bian zarragoak izan egera, aginteak uzten baligu, guazen gu sortzera boterea, bizitzen baldin badakigu, bizitzen baldin badakigu, Berriro. bizitzen baldin badakigu. Uzkurtutako egoera ontatik, irabiatutako oinazez, ez biharraren egoera naturalek, askeago bihurtuko naute, gure bularrak ezin dira usteldu, maitasunak garritzen dituzte, eta ametsak egi bihurtzen dira, bizitzan honetako bai gaude. Uzkurtutako egoera ontatik, irabiatutako oinazez, ez biharraren egoera naturalek, askeago bihurtuko naute, ez biharraren egoera naturalek, askeago sendatuko naute. Eskerrik asko. Bueno, galdera, hacemos zuek, ondo? Dirua itzultzen badute, zuek zerbeza ere bai, Malio. Joko gu, gartxoten abesti favoritoa. Gustor dago lekua. Goroldio tanto baten dagoen unibertsoa, entzuteko denboraz duenari idatzitakoa, euririk ez aizea jaten lehon kanpoan, egagropila bihurtu arte, hauen xuxurlatuak, zuaiz gaixoetatik fruiturik onena, oxigeno berbera, bakoitza berera eta izea hartzera, odeirik ez eruan, antzarrak ferratuz lasai bizigera, hauen xuxurlatuak.
Kombinazioak dira gauza bat. Kontzertu hau hola egiteko 3 gitarrak errazian, egiteko pixkat azkar. Bueno, ez dut ikuste presarekin. Segatuko gea... Berriro sentitzen zaitut Antuan hasia. Nora ezean zabiltza Antuan hasia, nasia. Gizarte honetan inor ezote da ohartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Kaleak utxik, jendea utxik. Kalean daude, sarean daude, konektaturik, interneten bilez, psikiatra bisitatzen. Berriro ikusten zaitu, Antuan hasia, nasia. Nora ezean zabiltza, Antuan hasia, nasia. Izarte honetan inor ezote da ohartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Video game kultura honetan ortopedia nagusitu da. Sentimendu protesikuak mundu autista honetan. Berriro sentitzen zaitut Antuan hasia, nasia. Vida honen Antuan hasia, nasia. Gizarte honetan inor ezote da ohartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Zengo guiru ganando. Kaleak utxik, jendea utxik. Baldaukagu guzti honen beharrik, sarean gaude, konektaturik,
interneten bidez psikiatra bisitatzen. Berriro sentitzen zaitut Antuana Asia, nasia, nora ezean zabiltza Antuana Asia, nasia, gizarte honetan inor ezote da hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Eskerrik asko. Morokila aberatxek esnez hartzen zuten garaietan, konformatu egiten ginen elkar mintzatzen etxeetan, eta jakinik orain gaudela inpase handi batean bezala, besteek gure torkizuna idatziz, eta gu haiek barkamenez jantziz, euskaldunak aldira euskararen oztoporik handiena, herrialen hizkuntza orain azturen konplize garela. Erantzunik gabeko galderak dira bizitza guztiak, koertzioz justifikatuz gure bizi bereziak. Erantzunik gabeko galderak, erantzunak koertzioz justifikatuz, nortasuna hausten digutenean, erantzunik gabeko galdera, erantzunak garaziz bidean, koertzioz justifikatuz, nortasuna hausten digutenean, erantzunik gabeko galdera, erantzunak enduaraziz bidean, koertzioz justifikatuz, nortasuna hausten digutenean, erantzunik gabeko galdera, erantzunak enduaraziz bidean, koertzioz justifikatuz, nortasuna hausten digutenean.
Eskerrik asko. Ja, bukatzen, ez? Kontzertua. Alakotan, afinatzerakoan itzien zakizu, ezagunarekin, eta... Iritsi hau azken hau txampara. Gaizki afinatu dut. Hiru eta gero beste bat, ez dakit beharrezkoa da, baina... Osa, ez dugu, lau joko ditugu. Gero ez dugu gehiago joko. Ez dakitzute ze traumatikoa izan daiteken rollo hori, beste baten rolloa. Osa, lau joko ditugu. Hau eta beste hiru. Dun, mendik hiru kantara, nahi bat zute beste bat esan, eta azkena joko dugu. Aldaketa hauek askoz azkenagoa dira, baina setuko da pixka bat. Setuko ja pena batean ez. Eriotza bat oso ondo moldatua, denok dugu iritzia taldatzeko ordua, baina ez da horrelakorik, guztia dago dotore, jantzi honenak jantzirik. Kantu hontan zer egin behar duzun, ez dizute zer esango, hori dena zure kontu. Kantu hontan ez zaitut lagunduko, bihar ni hilda banago. Bueno, esan nahi gauza bat. Kanta hau duela ja 10 urte jo nuela, gaztetxeko jendea dakizue, baina emozionantea da egotea hemen jotzen kanta hau. Balioko bilistak bezalaxe, kantu nahi baldin baituzu, trabestela utzi hortxe orain goza, biharamuna ondoratu, eta gainean etzan da, txirri bat egin zazu. Kantu hontan, zer egin behar duzun, ez dizute zer esango, hori dena zure kontu. Kantu hontan, ez zaitut lagunduko, bihar ni hilda banago, ez dizu ezer balioko.
zure hitzen beharrik, barrenak ustuz ez beharrik, ta gehien zutzen hauena, daurrez banuela, ustea, galduko zela, betiko dituni, uneak orderik, uneak orderik. Oroitzen dut indar bat bazuela, berezia izatez arriskutsua zela, iezko ordenaz ohartzeko, denak denboraren menpeko, banuen ustea, galduko zela, betiko ditu, uneak orderik, uneak orderik. Ahaztuko aldut gara, pozik biziko aldaiz, ez dut izen beharrik, uneak ditut gorderik, oh, ez dut zure hitzen beharrik. Torengo hau zuentzako. Soa, Ahaztuko aldut gara, pozik biziko aldaiz, ez dut itzen beharrik, uneak ditut gorderik, oh, ez dut zure hitzen beharrik, la-ra-ra-ra-ra-ra, la-ra-ra-ra-ra-ra. Orain azkena, Bueno, lehengoa abestia zen zure kontu, Kotxoneako garaitatik hanka utxi jotzeko kontzertuetakoa, eta orain zure kontu dela garai horretakoa ja pixka berandu dagokoa, baina, bueno, Fisisen bidea no oso garrantzitsua izan den abesti bat. Zuentzako zu gabe. Ez zetelako afinatuko, bete. Bai. Azkeneko abestia da hau. Ez, galderarik bali badezute, normalean beinatek esaten du, galderarik bali badezute, orain da momentua, ez? Zergatik afinatzen duen horren beste, eta... Hori da, orain urreko abestia.
gabe ezin dute zerrekin antzerki hontan. Zu gabe urruti sentitzen ez ni ez dute begiradak urduri jartzen naute zuen alboan. Ta sufritzeko abesti aite hauekin esaten dut orain behar dena. Askotan nire bihotza jarraituz oker naiteke. La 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 ta ondoren ez dago ziurtasunik musurik emango didazunik. Merezi algo abesti bat egiteak erre naiz jada. Batek daki biharko egunean haian ulertuko nauzula. Imaginatzerakoan zelai bat da. Zure estatu urikoa berdeza nota poetikoa. Hala ere oso argi daukagu zer pizten duen gure benetako sua. Hala ere gero eta argiago dugu gure suak argituko duen isiltasuna. Bilakoan oraingote erokoan elkarran izateko beldurra baldin badugu ilunez sortuko da gero. Eskerrik asko, bueno, mi esker beste eskatzegatik, azkeneko kantako dugu. Bueno, da, gure kantariko berena. Eta ea... Bai, gure kantariko berena. Kanta honek ere urteak ditu, zure kontu baina urte gehiago, Eta zuentzako pari, bale? Bueno, eskerrik asko. Mila esker benetan.
konpromezuari eutxiz. Irudione emanez. Ala ere irrifarra egin gabe. Sentsazio ugari egin bihurtu barik orain. Ohartzen naizen bat galduta dauden. Zer esango dute pentsatzen duzulan bizi. Ez zaitez kezka burukeriokin. Klandestinoki ikusten garenez, inor dauka zuregana hurbiluko naiz beti. Azken berriak kontatzeko ies egin ezinik. Ditugun arazoak biok konponditzagu aldatzeko orain arte izandako jarrera. Errespetatu beti egingo dugu gure baloreak ezin dira aldatu. Zer esango duten pentsatzen duzulen bizi. Ez zaitez kezka klandestinoki ikusten garenez, inor naukazu. Mila esker.